Mauleko suprefekta, berriak eskularru zuriaz, bokaneza zena ustez, begi egian izurtzen zitzaion ura lehortu zuen zurrun ozenez. Euskal Herri Departamentuko lehen prefektak zeremonearen bukaeran seinalea eman zuen txapela jantziz. Gerla ugarietan harrapatu banderak tanpez altzatu ziren. CRSek gerrian txintzilik zeuzkaten lakrimogenoak askatu zituzten zer gerta ere. Eta 5 gizonek Madalenen zenaren hilkultza bizkarrean zeramatela gurutze zilarra eroaten zuen lehen auzoaren hartzetarik, elizatik jalgi ziren. Kanpoan, hilerriko zendak loiz estaliz, euri eta haize hotza ari zen. Hautatuen noski didiratzuek ilundura bat jasan zuketen eta gehienek Euskal Herriko arotzarra madarikatzen zuten. Kutza hilerriaren puntu urrun eta gorde batean pausatu zuten, lurazean ireki zulo sakon baten saietzean. Familiak alabaina, ahalkez edo miseriaz ezin jakin, ez zuen Madalenan bere abian erortzi nahi ukan eta autoritateek azken eskualdunaren sokoratzea onartu zuten. Mintzaldi zenbait hautamen ziren oraino. Apesak zuloa erramuz benedikatu zuen amultzuki. Kontseilu orokorrearen lehendakariak palatara bat lur botazion hobian emeki sartzen ari zen kutsari. Euskal Herri Kultur Erakundeko presidenteak ahots dardaratiaz gure aita sentitu bat eskaini zuen eta Euskal Herri Konfederazioan bildu elkarte arduradun bakoitzak CRSen artetik bidea irekiz, arroza soila aurtiki zuen aditzaren utza markatzen zuen gunera.